Egunon danori, buenos días. Egunon mundu guztiari, Jaun Andreok, ongi etorri, nire izenean, eta administrazio batzarraren izenean, eskerrik asko batzar honetara etortzeagatik, bai eta gonbidatuei ere. Idazkariak horan aipatuko ditu, deialdiko datuak, eta ajolas paizue irakurrita utziko dugu, onartu egiten da eta irakurrita geratzen da, deialdia, idazkari jauna, eskerrik asko. Egunon, lehendakariak esan duen bezala, hasiko naiz esaten legeriaren arabera, akziodunen batzar nagusi hau, deitu egin dela administrazio kontseiluak otsailaren 27ko bileran erabakita, eta iragarekia argitaratu zela otsailaren 28an sozietaren weborrian eta ZNMU-ren weborrian ere bai, Expansión eta BC idazkarian. Otsailaren 28an da ez urtarrilaren 28an. Era berean, jakin arazi nahi duzue, Vicente María del Arenal, notario jauna, egongo dela gurekin, administrazio kontseilu honek eskatuta, batzar honen akta egiteko, kapital sozietatean legearen 203. artikulari jarraituz. Esketzen diot, notario jaunari zute jartzeko, ikusi dezaten akziodunek non zauden. Eskerrik asko. Eskerrik asko, notario jaunak. Beraz, osatuta geratu da batzarren mahaia gure araudiaren arabera. Eta honela osatuta dago batetik, administrazio kontseiluko kideak, Alicia Ibando, kartera bat eseleren izenean, Ramon Arrieta, Javier Fernández, Corporación Financiera Albasaren izenean, José Ángel Corres, Belén Amatrillain, Iñaki Altzaga, Elisabeta Castillone, Miguel Ángel Lujoa, eta John James, ni neu. Eta eraberean Francisco Aratetxe jauna, kontseilari ordezkaria, Luis Salva, administrazio kontseilari idazkaria, eta Gonzalo Silveiro, administrazio kontseiluko idazkari ordea. Idazkari eta lehendakari lanetan, administrazio kontseiluko kargu berberek arituko dira, Luis Salva eta nineu. Orain idazkari jaunari ematen diot hitza asistentziari buruz hitz egin dezan. Eskerrik asko. Euskal informatikoaren bidez zerrenda ginez, quorum aldi baterakoa da, 59 akzio da, 2.199.175 akzio, kapitalaren 1,414. Guzti hauek eman dute beraien botoa urrutiko komunikazio bitartez, batzarrari baino lehenago. 153 akziodun daude, 120.577.557 akziodunen ordezkaria 166,44ko ordezkaritza dutelarik. Guztira 198 akziodun, 122.741,745 kapitalaren 178,79. Kapital sozietaren legearen 148. Artikulari jarraituz, autokartelako akzioak kapital sozialaren 0,3 sartu direla, kapital sozialaren barruan, batzarra eratu alizateko behar diren kuotak bete alizateko, naiz eta boto eskubideak ezin ez diren gauzagarriak suspendituta galitu delako. Beraz, Estatutuen 51. artikuluaren arabera, batzar nagusiaren arabera 17. arabera, eta kapital sozialen legearen 194. legearen arabera, lehen deialdian, balio oso zeratuta geratu da batzarra, nahiz da, behin betiko quorum datuak emango diren aldugun bezain azkar. Eskerrik asko, idazkari jauna, datuen arabera, beraz, balio osoz, eratuta geratu da batzar hau lehen deialdian. Gai zerrendan sartu baino lehenago,
eta registro merkantileko araudiaren 101.3 artikulak dionaren arabera, notario jaunari uzten diot hitza, berak egiteko, legearen arabera egin beharreko diren galderak, arrazerbaren bat, protestaren bat egon ezkero, akziodunei buruz eta kapitalari buruz, mandako datuen arabera. Registro merkantileko araudiaren 101.3 artikulari jarraituz, galdetzen dut ia reserbarik o protestarik baote dagoen eman diren datuei buruz. Ez da inolakorik. Muchas gracias. Para llevar Eskerrik a asko. cabo de manera fluida y ordenada, el orden de intervenciones será el siguiente. En primer lugar, procederé a la lectura. Honela egingo da, gaizarrenda, lehendabizi gaizarrendan irakurketa egingo da, eta puntu bakoitzari buruzko azalpenak emango ditut. Gero, akzionentzako hitz txanda bat zabalduko dugu, informazioak edo argitasunak eskatzeko. Horretarako, eskatutako ordenaren arabera emango zaie hitza eta bukaeran interbentzio guztia erantzungo zaie. Batzarraren araudiaren arabera, eskatzen dizuet hitza eskatu nahi baldin baduzue, mesedez etortzeko mahaira notario jaunaren gana zuen izan abizenak asateko eta zenbat akzioaren titular edo ordezkari zareten. Zuetekoren batek nahi baldin badu bere mintzaldia aktan jasoa izatea hitzez hitz, aurretiaz entregatu beharko du idatziz notario jaunari behar den kotejoa egin ahal izateko mintzaldia gertatzen den bitartean. Azkenik proposamen guztien bozketa egingo da. Hortaz, ekingo diogu batzarrari. Gaizarrenda honako hau da. Urteko kontuei, kudeaketari eta auditoriari buruzko puntuak lehen puntua, Euskaltelen kontuen azterketa eta onarpena eta Euskaltel eta menpeko sozietateen kontuak 2018 abenduaren 31 itxitako urteri dagokionez. Bigarren puntuan Euskaltelen kudeaketaren eta Euskaltel sozietate menpekoen kudeaketa txostenen azterketa eta onarpena data berberari dagokionez. Hirugarren puntuan Euskaltelen egoera eta informazio ez finantziarioaren egoeraren azterketa eta onarpena data berberari dagokionez. Laugarrenean, Euskaltelen Administrazio Kontseiluaren kudeaketa sozialek eta jardukotun bideren azterketa eta onarpena data berberari dagokionez. Bosgarrenean, KPMG Auditores SL berrautatzea urteko kontu individualen auditore bezala eta Euskaltelen sozietate menpekoen taldearen urteko kontuak auditatzeko 2019 urteari begira. Bestalde, estatuto sozialen aldaketari buruz, dagokionez, 6. puntu bat, estatuto sozialen aldaketa, 6 puntu bat, 4. artikuluaren aldaketa, helburu soziala, zehazteko hobeto Euskaltelen helburu sozialean zein zerbitzu ematen zaizkion gizarteari, baina ez dauden sartuta gaurko redakzioan. 6.2 puntuan, estatutuen 22. aldaketa, kontseilarien ordainsaria, gardentasun gehiago emateko ordaintsarien sistemari, eta estatuto sozietara bidaliz gaur egungo kontzeptu guztiak eta bigarrenei kontrol gehiago eskaintzaren akziodunei. Bestalde, administrazio kontseiluaren osaketari dagokionez, 7. puntua, kontseiluaren berroketaketa, lehendabizi, Belén Amatrian Korbi, Andrea, kontseilari independiente bezala 4 urterako, bigarrenean Iñaki Altzaga Etxeita, kontseilari independiente bezala 4 urterako. Ondoren, akzioduren retribuzioari eta kontseiluaren retribuzioari buruzko puntuak 8an, Euskaltelen emaitzen banaketa proposamena eta dibidenduaren proposamena 2018 abenduaren 31 itxitako urteri dagokionez, 9. puntuan, administrazio kontseiluaren gehienezko ordainsariaren zenbateko globala aprobatzea, 10 kontseilarien remunerazio politika 2019-2021 urteetarako. Gai Gregorri buruzko puntua, 11. ahalmenen delegazioa, batzarren hartutako erabakiak burutzeko, publiko egiteko, interpretatzeko, ordezkatzeko, osatzeko, garatzeko, inskribatzeko eta dagokion kontu deposito egin ahal izateko.
Bozketapean jarritako akordioari dagokionez, 12. puntua, 2018 urteari dagokionez, kontseilaren remunerazioei buruzko txostenaren botazioa. Batzarra arindu ahal izateko, osorik irakurritzat ematen da dokumentazioa, akziodunen esku egon da batzarra baino lehenago, sozietatearen web horrian eta baita ere helbide sozialean, deialdia egin denetik aurrera, eta berezik administrazio kontseiloak egindako proposamenak bozkatu behar direnak, bai eta administratzaileen txostenak hoien kopia notario jaunak duelarik. Gai zerrendan sartu baino lehenago, Francisco Artetxe jaunari uzten diotitza, konpainiaren balorazio bat egin dezan. Eskerrik asko, lehendakari jauna, egunon mundu guztiari. Baita streamen bitartez entzuten diguten guzti ere. Hasi nahiko nuke, nolako zaru muga ona daukan gure konpainiak. 2018 urtean hasi gara Espainiako iparraldean liderrak izateko oinarriak ipintzen, eta gainera Espainia osoko koberturarik onena izateko. Bestalde, 2018 urtea transformazioaren urte ere izan da. Negozio estrategiari esker, 2018 begira, gure pausoak gero eta irmoagoak dira eta hobeto gaude prestatuta sektorearen erronkei. Estrategia hau da gure abia puntua eta bat dator gure operatzailerik erabiliena izatera dauzkagun indarrekin. Bai, Euskal Herrian, Asturiasen, nola Galizian ere. Koherentea da bestalden burtsera ateratzeko duela 3 urte egin genuen planarekin batera, eta bat dator gure balioekin batera, eta gure negozio ereduarekin ere bai. Gaur egun, Europako telko sektoren top 3an gaude, EBITDA marginean, cash flowaren sorkuntzan, eta returik onenak dauzkagu diru sarrerei dagokienez eta produktibitateari dagokienez enplegatu bakoitzekiko. Datuek erakusten dute zeinen indartsuak diren gure zenbakiak eta zeinen eraginkorra gure konpainia eta gure esperientzia handiko lantaldearena. Aurrera jarraitu alizateko garrantzitsua da bide beretik jarraitu alizatea eta aldi berean apostu egitea hobekuntzara eramango gaituzten puntu batzuk aldatzeko. Gure estrategiaren barruan, 2018 urtetarako pentsatzen genuen neurri batzuk hartuko genituela transizio modura, abiadura hartu alizateko. Horren bide erdian gaude eta gustatuko litzaidake esatea erritmo honean ibiltzen ari garela. Gainera, transizio urtea izan da ere, urte hau fakturizio handiarekin lortu dugu, $612 milioi zehazki. Beraz, aurrek urtearekiko 11,2 gehiago irabazi dugu. Eta gainera, etekin garbia, ia 63 milioi eurotakoa izan da, aurrek urtearekiko 26,6 gehiago. Gure EBITDA edo emaitza operatiboa 356,4 milioitan geratzen da, aurrek urtean baino 9,6 gehiago, eta EBITDA marginari dokenez 48,6 iritsi da, urte batean 42 puntu oinarrizko igo delarik. Guztira, zabalkuntza eta integrazio planetan egindako gastuak. Gastu 24 igo gara gure cash flow sorkuntzako gaitasunean eta 124 milioi eurotaraino iritsi gara. Diru sarreren 18% iritsi delarik, gainera gure zorra etengabeari gara da murrizten EBITDaren 4,5 aldia baino gutxiago dauelarik. Honek guztionek konfiantza ematen dugu gure kanpainiak behar duen eraldaketari ekin alizateko segurtasun finantzieroarekin. Horretarako 5 oinarri behar ditugu. Oinarri hauek aukera emango digute etorkizuneko erronkei aurre egiteko eta lehiakortasuna emateko epe ertain eta luzean. Gure lehen oinarria zabalkuntza da edo edapena da. Nafarroan hasi ginen eta hau
ibilbide oso garrantzitsua izan da, eta aukera eman digu gainontzeko merkatuetan erabiliko dugun eredua balioztatzeko, eta giltza bat eman digu jakiteko zen izango diren horrengo pausuak. Bestalde, hasi gara zabaltzen Leon, Kantabria eta Rioxara, eta hor hasi gara komerzializatzen 2019 urte honetan. Zehazki, hilabete honetan eta hilabetean hasiko gara. Era berean, zenbait aliantza estrategiko ere bultzatu ditugu, gure zabalkuntzan areago indartzeko, eta sinergiak batzeko gure hazkundari begira, kanal berriak sortuz, bezeroak lortzeko eta gure eskaintza zabaltzeko ere. Bide honetatik, Kataluniako Rakarekin akordio bat egin dugu gure produktu eta zerbitzuak merkaturatzeko, beraien bazkideen artean Raktel Plus markarekin. Zabalkuntza honekin gure konpainia 1 milioi bat etxe berritar iritsiko da urten, eta gure merkatu berri hauek gure diru sarrereneko 8raino iristea espero dugu 2022 urtean. Bigarren oinarria simplifikazioa da. Alegia, eraldaketa eta simplifikazio plan batean gaude, gure produktuak hobetzeko eta gehiago digitalizatzeko, arintasun gehiagorekin eta eraginkortasun handiagoarekin. Horri esker 43 milioi euro gehiago aurreztuko ditugu 2002 urtean. Gaur egun lanen ari gara, konpainiaren arkitektura osoa batzeko, Telekable eta Euskalen lan eredu guztiak bateratuz, homogeneotasun batasun horrek eraginkortasun eta efizientzia gehiago bermatzeko. Joan den urtean pauso batzuk eman ditugu norabide horretan eta proiektu batzuk sartu ditugu, ala nola erreminta kolaboratibo batzuk gure langileentzat, CRM berri bat, edo gure bezeroak erabiltzen dituzten aplikazioak bateratu. Gainera, eta Telekable sozietateak batu egin ditugu, eta baita sare operazioaren esplotazioaren jarduera bateratu dugu Asturias eta Galizian zetataren bitartez Euskal Herrian 2014an izan bezala. Hirugarrenik, erabiltzaile esperientzia da gure oinarria. Lehiakortasun handiko eskaintzari esker, familia irtenbideetan referentzia gara, banda zabalean, telebista esperientzian eta mugikorretan. Europako telekomunikazio operatzaileek aurreratuena bihurtu gara, fibra HSF sarearen zabalkuntzan, lehendabizikoak izan gara DOCSIS 3.1 teknologia zabaltzen, gure sare osoan, eta horrek aukera ematen digu gigabat bait segunduko abiadura lortzeko. Honi esker esperientziarik onena eskintzen dugu, banda zabalean internet egonkorrago, aizkarrago eta eraginkorrago baten bitartez. Gainera, wifi esperientziarik onena ematen dugu etxe, bulego eta kaleetan. Etxeko wifi kasuan, 100.000 auditoria lortu ditugu bezeroen etxeetan, gela ziurtatzen dugu, estaldura osoa ematen dugula etxe osoan. Telebistari dagokionez, 4K Androideko datzaileren esperientziarik onen ematen dugu eta satisfazio indizio oso altuak lortu ditugu. Dekodifikatzaile honek oso satisfazio indizio onak lortu ditugu eta Espainian honeko 80ko kuotatik gorakoa daukagu. Hirugarrenekin batera dauzkagun itun estrategiaren bitartez lortu dugu lehenengoak izatea Netflix eta Amazon Prime Video bezalako zerbitzuak eskaintzen. Laugarren lekuan, enpresen sektoreko hazkundea, hori da gure laugarren oinarria. Badakigu gure diru sarreren eren bat, B0-etatik datozela, enpresetatik. Alegia, horregatik nahi dugu gure bazkiderik onena izatea beraientzat, estrategia komertzial bateratu baten bitartez, produktu eta zerbitzu berriak jaurtez, beti ere eraldaketa digital enpresalarekin lotuta, eta erakundearen barruan talentudun pertsonetan inbertsioak eginez. Gure lanari esker 2008 urtean lortu dugu gure bezero nagusien kontrata berritzea, liderrak gara B2B merkatuetan, pymeetan, beluga txikietan eta etxeko bulegoetan, iristen garrelenek 160 Gainera, are eta produktu berrien garapenari dagokionez Euskaltel taldea jarraitzen du wifi eta mugikortasun teknologiak bultzatzen
dimen artifiziala, gauzen interneta, 4.0 industria, aplikazioak eta teknologia berriak, eta horrek aukera berriak, negoziorek aukera berriak ireki dizkigu, eta itortza handia lortu du erakunde eta enpresetan. Honek irteera rampa handi bat ematen digu gure zalkundean aurrera egiteko eta baita gure portafolioa zabaltzeko, irten bideen hornitzaile bezala eta merkatuko segmentu berritara iristeko. Azkenik, bosgarrenekoan, pertsonak dira gure bosgarren oinarria. Segurazki garrantzitsuena. Euskaltel taldeak pertsonen proiektu bat da. Aitortza, berrikuntza, garapen pertsonala, motivazioa, konpromisoa, harrotasuna, marka berri batean egoteko, eta izen honeko enpresa batean egoteko proiektuan sinesten duten personekin lan egiten dugulako. Kultura honi eskera referenteak gara bezerarekiko harretan, konpromisoan eta akonpainamentuan dauden hazkunde eta garapen aukera berriak bistatik galdu gabe, negozio berrietan eta beste merkatu geografiko batzuetan ere. Aurten, Euskaltel taldean bi ekin bide ditugu zuei aurkeztu nahi nizkizuenak. Batetik, telekomunikazio enpresa bezala Euskaltelek beti ere STEM inguruetan kontratatu ditu bere profesionalak guretzat. Garrantzitsua da gizarteari erakustea, zein garrantzia daukan guretzat prestakuntzak eta garapen profesionalak, bai emakumeen kasuan, nola gizonen kasuan bereizketarekin gabe. Horregatik, gure berdintasun politikari jarraituz, hainbat lankietza programa bultzatu ditugu ikastetxe desberdinekin, emakumeak ere egon daitezen gure negozioko programetan eta karreretan parte hartzeko. Bestalde, aurten Tarantudun emakumeak izeneko programa garatu dugu, berdintasun konpromisoan aurrera egiteko eta emakumeen lidergoa bultzatzeko. Emakumeek gure taldean hartu behar duten papera balioan jarriz, balioetxiz alegia. Plan honetan, konfiantza ematen diegu reakzio duna, eta erantzuten diegu haien konfiantzari. 2022 urtera arteko negozio plan honek dividendo gero eta gehiago aurrik usten du eta zorra gutxitzea bedita 3,5 aldiz baino gehiago. Jarraitu nahi du diru sarreretan handitzen, 800 milioitaraino iristeko, fakturazioan 4 urtetan eta bitaren kasuan 400 milioi 2022 urterako. Era berean, cash flow operatiboak are gehiago harinduko du gure hazkundea, aurtengo simplifikazio plana aurrera joan aurrean. Aurtengorako helburua da trakzioa irabazten joatea, urte osoan zehar eta hiruhileko bakoitzeko errendimendua hobetuz, behin iniziatiba horiek gauzatzen diren neurrian. Eta bukatzeko gogoeta bat egin nahi nuke merkatuari buruz. Izan ere, inbertsorekin, analistekin, egiten dituan bilera gehienetan beti ateratzen da galdera bat. Nola ikusten du Euskaltelek merkatua, etorkizunera begira. Eta galdera hori egiten diaten baduan, ikusten da nahi dutela erantzuna izatea ondo, hobetuz doa. Errealitatea da gure garai oso lehiakortasun handikoa dela, eta hori ez da aldatuko epe motzean. Joan den urte honetan, 18. urtean ikusi dugu udan bizi izan dugula oso egoera zaila, futbol gerraren ondorioz, deskontu oso erasokorrak egon direla ere gure lehiakide guztien artean, espero dugu urtean ez zarpikatze, baina hori da gertatu zen joan den urtean. Hala eta guztiz ere, ondo itxi dugu urtea, eta nik hemen azpimarratu nahiko nuke. Hau da, urte gogor bat izan eta gero lehiakortasunaren izenean, kuota positibo handiekin eta emaitza oso honekin bukatu dugu eta hori da gure indarra. Hau da, gure bezeroen konfiantza irabaziduen konpainia bat gara. Hurbiltasun eskaintzen diegu, laguntzen diegu beren arrunka teknologikoetan eta esperientzia hobea ematen digu telekomunikazioa lorrean. Uste dugu horretan honenak garela eta tresnak eta herramienta egokiak ditugula etorkizun hobea izateko ere. Jarraitzen dugu gure proiektua epen luzean jasangarri izatearekin.
Horretarako lan egiten jarraitu behar dugu, ere bezeroak ematen digute konfiantzarira entzuteko, eta nahi dugu garapena eta ongizatea eman gure gizarteari, eta enplegua sortu gure merkatuetan. Hau da, daukagun konpromisoa, egunez egun hartzen dugunok, Euskaltel taldea osatzen dugun persona guztien konpromisoa. Eskerrik asko, presidenta jauna. Muchas gracias, Patxi. Eskerrik asko, Patxi. Oso argia izan da zure hitzaldia eta berazgarria ere bai. Orain, azalpen labur bat emango dizuet, lehen esan bezala, gai zerrenda osatzen duten puntuen inguruan eta baita ere Batzar Nagusi honek onetsi beharreko erabaki desberdinen inguruan. Lehenengo 5 puntuetan, urteko kontuei kudeaketa sozialari eta kontu auditoretzari buruzkoak honako proposatzen da. Lehenik eta behin Euskaltelen banakako kontuak eta kontsolidatuak onestea, 2018ko abenduaren 31an itzitako ekitaldi sozialari dagozkionak, kudeaketa individualaren eta konsolidatuaren txostenak onestea, tarte berari dagozkionak, informazioz finantzario kontsolidatuaren egoerari buruzko egoera onestea, tarte bererako, eta administrazio kontseiluak 2018ko abenduaren 31an itzitako ekitaldirako egindako lanatak kudeaketa soziala onestea, eta amaitzeko KPMG Auditores SL berriro ere hautatzea Euskaltelen kontu individual eta kontsolidatuen auditoretza lanak egiteko 2019ko abenduaren 31an bukatuko den ekitaldirako. Estatutu sozialak aldatzeko puntuaren inguruan, 6. puntua litzatekena. Lehenik eta behin proposatzen da sede sozialaren artikulu aldatzea, urrengoan kontseilarien ordainketari buruzkoa aldatzea. En la redacción actual del mismo. Y el artículo 62 de los... Esan bezala, azkenengo honen kasuan, 62. artikuloa kontseilarien ordainketari buruzkoa da, eta aldatu egin nahi da bi helburu asetzeko alde batetik, gardentasun handiago ematea sozietatearen araubide retributiboari, eta estatutu sozialetara pasatzea guztia, eta bigarrenik hartzeko dunei kontrol handiagoa eskaintzea. 7. puntuari dagokionez, proposatzen da berriro ere aukeratzea Belén Amatriain eta Iñaki Alzaga kontseilari independente modura, 4 urterako. Hartzeko dunen eta kontseilarien ordainketari buruzko puntuetan, 8. puntuan nahi zuzen ere, honako erabaki proposamena aplikatzea proposatzen da. Lehenik eta behin 2018ko ekitaldira kargatuta, 82.088.908,1 euro kargatzea honela, erreserba legalera eta erreserba voluntarioetara. Esan bezala, erreserba legalera, 9.208.847,82 euro, eta borondatezko erreserbatara, 27.489.579,69 euro. Konturako dibidendura, jadordinutakora, 25.010.650,40 euro, eta dibidendu osagarrira, 30.379.711,20 euro. Hau da, 0,170 euro gordin akzio bakoitzeko, zirkulazioan dauden akzio guztiak kontutan hartun da. Beraz, 2018ko ekitaldiko emaitzetara kargatuta, guztizko dibidendua 55.680.061,60 euro da. 9. puntuan, zera proposatu da. Administrazio Kontseiluaren ordainketaren urteko gehieneko zenbateko globala onestea eta 4.500.000 euroan jartzea, kontseilari guztiek ordainketa modura jaso dezaketen gehieneko urteko zenbatekoa. Edozein kontzeptu eta funtzioan handik. Haien funtzio ejekutiboa egiten dutenean, zein ez ejekutiboa diren funtzioak egiten dituztenean. Indarrean egongo da zenbateko hori, akzio dunen Batzar Nagusiak aldatzea onesten ez badu. Argitzeko, Batzar Nagusi honek onetsitako Estatutu Sozialen 62. artikuluaren aldaketa eta horren literaltasunak eskatu den dute Batzar Nagusiak zehaztea eta onestea kontseilarien gehieneko ordainketa, bai haien funtzio exekutiboengandik zein ez exekutiboengandik. Edo nola ere, onetsitako gehienezko kantitate horrek ez du ekarriko kontseilarien ordainketa areagotzea. Hori guztia inongo arrisku fiskalik eragin gabe. Hau da,
Administrazio kontseiluko kidei ordaindu beharreko zenbatekoa gastu moduko kenkari bezala aplikatu gabe. Azkeneko proposatzen da, 10. puntu modura, Euskaltelen kontseilarien ordainketa politika honestea kapital sozietateen legeeko 529. artikulua kontutan hartuta. Politika hori akziodunek ezagutzen dute, baita ere izendapenen eta ordainketen batzordeak egindako txostena eta 2019ko, 2020ko eta 2021ko ekitaldietan aplikatuko zaie kontseilariei. 11. puntuan proposatzen da Batzar Nagusiak hartutako erabakiak osatzeko, gauzatzeko eta garatzeko eskumenak esku ordetzea administrazio kontseiluari eta bertako kideri, baita ere idazkari ordeari eta idazkariari. Azkenengo puntu modura, 11. botazio kontsultiboa egingo da 2018ko ekitaldiari dagokion kontseilarien ordainketari buruzko urteko txostena. Entiendo que no se han solicitado intervenciones. Inok ez duenez hitz egin nahi. Zuzenean, pasako gara hurrengo puntura. Reiteraciones, doy por reproducido. Errepikapenik ez egoteko berriro diot, akzio dun kopurua bertaratutakoa, ordezkatuta daudenak eta kapital soziala osatzen duten akzio kopurua kontutan izan eta baita ere urrutiko boto kopurua. Que supone. Y sobre en consecuencia. Eta horrek errepresentatukako kapitala kontutan hartuta. Quoruma ezarri da, ez dakit idazkariek esan behar zuen, edo behin betiko zerbaiten. Bai, quoruma zuzena da. Quoruma behin betikoa da. Perdón, entonces si hay un nuevo quórum definitivo lo decimos primero antes de declararlo. Orain esango dugu. La lista definitiva de asistentes. Bertaratutako kopurua. Hemen daude, 64 akzio dun, akzio den tituludunak, kapital sozialaren 1,215 osatzen dutenak, emitido su voto por medios de... Urrutiko botoa eman dutena kontatuta ere quoruma osatzen da. Por lo tanto, representados en la Junta General, 139 accionistas titulares de 120.668.575 acciones, que suponen un 67, Horren kasuan, kapital sozialaren 67,50 inguru osatzen dute. Horren bestez, arestian aipatutako legearen arabera, Batzar Nagusia osatzeko eta bertan erabakiak hartu ahal izateko, bertaratutako pertsona kopurua nahikoa dela egiaztatu da. La Junta General se celebra en primera convocatoria, el quórum de asistencia cumple lo prevenido por el artículo 41 de los Estatutos Sociales, el artículo 17 del Reglamento de la Junta y el artículo 194 de la Ley de Sociedades de Capital. Kapital sozietateen legeari buruzko 158. artikuluan zedatutakoa betetzeko esaten da, bertoko sozietateen aurtokatera akzioa kontutan hartuta, kapitalaren bertuan kontatuta dela, bertoratorretakoen kopurua nahikoa dela. Urrutiko botoa eman duten akzionistak bertaratutakoen eta akzioen titularrak kontutan hartunda, haien akzio kopura kontutan hartunda eta representatzen duten ehunekoa kontutan hartunda, behin betiko quoruma daukagu eta beraz osatuta geratzen da Batzar Nagusia. Lehenengo deialdian. Gai zerrendan bildutako puntuak landu ahal izateko berriro ematen diot hitza notario jaunari, galderak egiteko batzarrari, eta ikusteko adierazitakoaren inguruan, bertaratutako kideen inguruan, inok zerbait esaterik duen. Artículo 101, apartado 3 del Reglamento del Registro Mercantil, pregunto a la Asamblea... Asambladari galdetzen dio, protestarik edo zer esanik duten, akzionista kopuruaren, behin betiko kopuruaren inguruan. Gracias. La lista definitiva de asistentes.
Bertaratutakoen behin betiko zerrenda daukagu eta batzar nagusiaren aktan agertuko da. Para proceder a la lectura y subsiguiente deliberación y votación de las propuestas de acuerdo sobre los distintos puntos del orden del día. Señor secretario. Presidenteak lehen esan bezala eta akzionista guztiek jakinda deialdi honen berri dutela eta erabaki proposamenak bertan dituztela, orain akziodunen batzar nagusi honen jakintzan jartzen dira eta irakurritzat emango dira. Batzarran ordezkatuta dauden akziodune guztiek eman ahalko dute bozka hoien inguruan, lehenik eta behin kontra bozkatzen dutenak, abstenitzen direnak, notario jaunari ala esan da, edo laguntzen duten pertsonari ala aktan jasota geratuko da. Kontra bozkatzen dutenen kasuan, abstenitzen direnen kasuan, komunikabideen bitartez egin dutenean, Euskaltelen batzar nagusiaren arau bidean jasotakoa aplikatuko da. Erabaki proposamenaren inguruko bozka aurretiaz eman dutenen kasuan, notario jaunak edo laguntzen dien pertsonak erabakiko du nola jaso. Aktan jasota geratuko da, beraz, kontra egindako bozkak, aldekoak eta abstentzioak eta baita zuriz emandakoak. Akziodunen batek aktan zerbait jasota geratzea nahi badu, ze bozkatu duen jasota geratzea nahi badu, notario jaunaren gana joan daiteke, bozketa bukatzen denean, amaitzeko norbaitek saioa utzi behar badu, notario jaunari esan beharko dio eta idatzi bat sinatu beharko du. Hala ere, ez da zer gertatzen adierazten badu zenbat akzio dituen edo ordezkatuta zenbat akzio dituen. Ez dagoenez, inok ez duen ez ezer esan nahi, nartutzat emango gu, notario jaunak esaten dit, inok ez duela ezer eskatu beraz, erabaki proposamen desberdinen inguruko bozketa, da pasatuko gara. Eta onartutzat, hobeto esan da, akziodun guztiek hemen daudenak, dokumentuak dituzte erabaki proposamenen inguruan lehenik eta behin lehenengo puntua bozkatuko dugu. Euskaltelen eta bere menpeko sozietateen urteko kontu individualak eta kontsolidatuak onestea. Onesten dira? Gracias. Queda aprobada. El punto segundo del orden del día sería, se propone aprobar. Bigarren puntuan, Euskaltelen kudeaketa individualaren eta kudeaketa kontsolidoren txostena onestea proposatzen da. Se aprueba. Queda aprobada la propuesta. Punto tercero del orden del día, se propone aprobar. Hirugarren puntua, Euskaltelen informazio finantzario kontsolidatuaren egoera onestea proposatzen da. Se aprueba. Honetxita geratzen da. Laugarrena, administrazio kontseiluaren kudeaketa soziala eta lana onestea proposatzen da. 2018ko ondoren 31 bitartean. Honetxita geratzen da. Bosgarrena, KPMG Auditores SL Euskaltelen urteko kontu individual eta kontsolidatuen auditore bezala berriro hautatzea proposatzen da. 2019ko ekitaldirako. Honetxita geratzen da. Seigarren puntua, Estatutu Sozialetako lehengo artikuluen aldaketa proposatzen da. Zehazki, 4. eta 62. artikuluak. Bereizita bozkatuko dira. Beraz, bozka dezagun lehenik eta behin 4. artikuluaren aldaketa. Honetxita geratzen da. Eta orain, 62. artikuluaren aldaketa. Laugarren artikuluaren aldaketa proposamenari dagokionez, oso erabaki garrantzitsua da, batzar nagusiaren partetik datorrena. Eta
Gure kapital sozialaren 75% gutxienez ordezkatzen zuten akziodunen aldeko bozka behar genuen aldaketa hori sartzeko. Gertatu denez, irizpide hori errespetatu dugu, 72. artikularen aldaketari dagokionez, gehiengo absolutuarekin onetsi beharra zegoen kuorumaren arabera. Kapital sozietateen legea kontutan hartuta, eta kasu honetan hori ere bete denez, honetzitat ematen dugu. 7. puntura goaz, Belen Amatriain eta Iñaki Alzaga kontseilari independente modura berriro hautatzea proposatzen da 4 urterako. Izendapen proposen bakotza bereizita bozkatuko da, lehenik eta behin Belen Amatriain kontseilari independente modura aukeratuko dugu, bai, honetxita geratzen da. Bigarrenik Iñaki Alzaga jauna kontseilari independente modura berriro hautatzeko proposamena. Honetxita geratzen da. 8. puntua, Euskaltelen emaitza aplikatzeko proposamena eta dibidendua banatzeko proposamena honestea proposatzen da. Honetxita geratzen da. 9. Administrazio kontseiluaren ordainketaren urteko gehieneko zenbatekoa honestita geratzen da, bai. 10. puntua, sozietatearen ordainketa politika honestea proposatzen da 2019, 2020 da 2021 ekitaldietarako. Honetxita geratzen da. 11. puntua. Batzar Nagusiak hartutako erabakiak formalizatzeko eta gauzatzeko eskumenak eskuordetzea. Honetxita geratzen da. 12. modu kontsultiboan kontseillarien ordainketai buruzko urteko txostena honestea proposatzen da. Honetxita geratzen da. Beraz, proposamena honetxita geratzen da, idazkari jauna eskerrik asko, eta sozietatearen batzar nagusiaren araudian jasotakoa kontutan hartunda, eta berton dauden, eta ordezkatuta dauden akziodunen botoa kontutan hartunda, baita ere urrutitik bozkatu dutenana kontutan hartunda, honetxita geratzen dira proposamen guztiak. Del resultado detallado de las votaciones. Bozketen emaitza zeakatua eta gainerako guztiaren inguruko informazioa notarioaren aktan jasota geratuko da. Era berean, kapital sozietateen legearen 519.3 artikuluaren arabera datozen 5 egunetan gure webgunean agertuko da bozketen emaitza eta erabaki proposamenen emaitza baita. Ere, notario jaunak egingo ditu beharrezkoa diren izapide guztiak aktaren inguruan. Eta batzar nagusia bukatutzat eman aurretik zuekin partekatu nahi dut kontsiderazio pare bat gure balantze orokorraren inguruan. Hala osatuko ditut gure kontseilari delegatuaren hitzak. Horregaitik, zuei, bezeroei, akziodunei, hornitzaiei, instituzioi, enpresei, pertsona eta kolaboratzaile guztioi hitz egin nahi dizuet. Proiektu honen parte zareten guztioi. Eta gu guztiok hasten jarraitzeko laguntzen duzun guztioi. 2018 urtean aurrera pauso handiak eman ditugu Euskaltel talde osoa integratzeko eta eraginkortasuna hobetu dugu. Hala ere, gure ezaugarriak mantendu ditugu lurralde bakoitzean, binkulo emozionala galdu gabe, gure marken binkulo emozionala galdu gabe. Euskaltel, Euskal Herrian erregal izan da Telekable Asturiasen aldi berean, 2018 edapenaren urtea izan da hurbileko beste erkidego batzuetaraino heldu gara, Nafarrora esate baterako, eta 2019an merkaturatzen hasi gara Leonen, Riosan eta Kantabrian. Gainera akordioa lortu dugu Kataluniako RAKekin, gure telekomunikabide zerbitzuak berekiden artean eskaintzeko Raktel markarekin. Edapen honekin gure konpainia 1 milioi bat etxe berritara helduko da eta merkatu berri hoiek gure dirusarreren 8% izango dira 2022an. Edapen estrategia hone gure plan estrategikoan ezarritako ildoa jarraitzen ditu 2017 da 2019rako. Eszelentzia operazionalaren ardatza kontutan hartuta, esperientzia diferentzialean eta hazkunde dibertsifikatuan eta bezeroaren balioaren babesean oinarrituta. Merkatu berrietarantza jo dugu eta aldi berean merkatu tradizionalak indartu ditugu. Horrela hasten jarraituko dugu. Bai gu, bai gure emaitzak eta bai gure bezero kopurua ere.
Azken urteetan teknologiak izugarrizko aurrera pausoak eman ditu eta Euskaltel taldean ikusi ahal izan dugu nola gertatu den. Gure negozioa evoluzionatuz joan da. Batik bat, gure interes taldeen entzumen aktiboari esker oso lotura zuzena sortu dugu gure tokiko lurraldeekin. Eta gero eta eraginkortasun abiadura erraztasun eta berrikuntza gehiago eskatzen digute. Guk digitalen aldeko apustua egiten jarraitzen dugu. Gure azpiegiturak eta langileak horretan gaituz. Produktu eta zerbitzu berriak merkaturatu ditugu. Teknologia berrietan oinarrituta adimen artifizialean eta hori guztiak Big Data Internet edo Things of Yoga digitalen aplikatzeko. Gure eguneroko bizitza hobe dezaten. Sare finko eta mugikorren generazio berriak dauzkagu jada. Horrela denbora errealeko kudeaketa albidetuko dugu. Orain balioen inguruan arituko naiz, 2018an ahazten jarraitu dugu. Gure kultura korporatiboa garatzen jarraitu dugu, hurbiltasunean, egian berrikuntzan eta arintasunean oinarrituta. Hoiek dira gure balio korporatiboa. Egunero lan egiten dugu balio hoiekin, gure misioa betetzeko. Gure misioa hain zuzen ere balorea sortzea da. Pertsonen behar izanetara egokituz eta enpresen eraginkortasuna handiagotuz. Hala, garapen ekonomiko eta soziala lortzen laguntzen dugu guk lan egiten dugun lurraldeetan, gobernu korporatiboa. Gure jarduerarekin jarraitu dugu eta kultura korporatiboa garatu dugu, gomendio guztiak aplikatuz. Gobernu korporatiboa bere bizikoa da, kudeaketa ona eta erantzukizun soziala gauzatzeko enpresen kasuan, eta Euskaltel taldea erreferentea da kudeaketa ereduak ezartzen. Nazio artean, gero eta garrantzi handiagoa du enpresen gobernu korporatiboak, eta guk horretan lanean jarraitzen dugu. Gobernu on korporatiboarekin batera, eta sozietate kotizatuen CNMV kodigoa aintzat hartuta. Gure gobernu korporatiboaren sistemaren oinarri da guk hartutako konpromisoa, gobernu onerako praktika onenekin, etika enpresariala eta erantzukizun soziala ere kontutan hartuta. Pasaden ekitaldiaren emaitzari begira, mugarria izan da gure sektorean datuen babeserako araudia orokorraren adaptazioa, arrakastaz adaptatu dugu. Eta talde osatzen dugun pertsona guztiei aplikatu zaie. Era berean compliance eredu unifikatu bat garatu dugu. Horrekin pauso bat gehiago eman dugu kultura etikoa lortzeko bidean. Enpresan erantzukizunak sor ditzaketen jardueretan konpromisoa hartzeko eta horren bestez gobernu onaren aldeko apostua indartu dugu. Gure negozioaren oinarri modura. RSE planari dagokionez 2018 oso garrantzitsua izan da, gure RSE plan zuzentzailea bukatu dugulako eta proposatutako ekintza guztiak bete ditugulako. Momentu honetan plan berri bat lantzen, ari gara garapen iraunkorrerako helburuak oinarri izango dituenak eta ekintzen bitartez balore ekonomiko, sozial eta ambientala indartu nahi dugu. Plan berri horren helburuetako bat 2019-ko, beraz, oinarriak ezartzea izango da, enpresen gizarte erantzukizunarenak. Kontutan hartuta, era berean garapen iraunkorrerako helburuak. Horrela, modu kuantitatiboan lortu ahal izango dugu nolako ekarpena egiten diegun erronka ekonomiko, sozial eta ambientalei. Euskaltel taldea Agenda 2030ekin konprometituta dago Euskadin, Galizian zein Asturiasen. Eta gu konprometituta gaude, mundu mailako erronka handiei aurre egitea albidetuko diguten irtenbide eta teknologiak garatzera. Talde modura, azken urteetan, helburu horiek aintzat hartu ditugu benetan eta transmititu egin dizkiegu gurekin lan egiten duten pertsonei, gure kultura korporatiboan txertatuz. Gainera, lehentasuna duten helburu horietan zentratu gara, 8. lan dezentea eta hazkunde ekonomikoa, 9. industria berrikuntza eta azpiegitura. Helburu horiek guztiz lerrokatuta daude gure taldearen lanarekin, 17. batera, helburuak lortzeko aliantzak. Azken horren erakusgarri dira, 150 lankidetza harreman baino gehiago, startup teknologikoak garatzeko eta tokiko ekintzaien talentua sustatzeko. Zuzendaritzarik saiatu gara helburu hoiek gure estrategiakin parekatzen eta hola enpresaren helburuekin parekatuta joaten era berean, nazio batuen helburu hoiek aukera bat eskaintzen digute etorkizunean negozio arloak identifikatu ahal izateko.
Gure pertsonei dagokionez, Patxik ere aipatu du, errealitate digital honi esker transformazio aukera asko ditugu, baita gure pertsonentzat ere. Zerbitzurik onena eskaintzen jarraitzeko eta hurbileko enpresa bat izaten jarraitzeko, apostu handia egin dugu lanpostuen digitalizazioaren alde. Gainera, teknologia eta konektibitate oinarri hartuta lan egiteko eta lankidetzan aritzeko modu berria garatzen ari gara. Laneko kontziliazioa hobetzeko eta laneko eraginkortasuna eta produktibitatea ere hobetzeko. Gure ustez, eraldaketa digitalaren alde egin behar dugu gure profesionalak ere tartean sartuz, eta horrela zerbitzurik onena eskainiz gure bezeroei. Gure gizartean gaur egun pertsonen 35% millennial gazteak dira eta lan egiteko tokien bila dabiltza gizartearen hobekuntza onuren aurretik jarriko dituzten lanpostuen bila zuzen ere. Euskaltel taldea pertsonen proiektu bat da. Jakintza, berrikuntza, garapen profesionala, motivazioa, konpromisoa, honen parte izatearen harrotasuna, eta enpresaren ospe korporatibo eta markari mesede egingo dizkion proiektu baten parte dira guztiak. Proiektu horren lerro estrategioetako bat, kontziliazioaren eta kudeaketa sistemen politika da. Adibide bezala, talentu programa eskaintzen du gure barruan, gure jendeari hazkunde eta garapen profesional aukerak emateko. Hain zuzen ere, gure konpainia eraldatzeko eta talentu gaztea erakartzeko. Aukera berdintasuna, aipa ezagun, hitz egin entzuteko eta horretaten gabe dukitzeko daukagun jarreri esker, sistema hobeak dauzkagu kudeatzeko lan eta familia bizitza uztartu eta bateratu ahal izateko. Nahi dugu erreferentziazko enpresa bat izan, bateratzearen esparruan, baina ez gara konforme geratzen neurri hauekin. Talentudun emakumeak izaneko programa ere bultzatu dugu, emakumeen papera balioesteko gure taldean eta haien lidergo bultzada hain zuzen ere aurreratzeko. Teknologiari gabe pentsatu ezinekoa den mundu honetan, emakumeen esperientzia guztiz funtsezkoa da horregatik, lankidetzak programa desbaina daukagu eskolekin. Emakumeak egon daitezen gero eta gure negozioekin zerikusia duten karreretan. Ingurumen jasangarritasuna jarraitzen dugu kudeaketa honetan aurrera lan egiten, gure konpromisoari eusten, klima aldaketaren kontrako borrokan, eta gure helburua da, bai ekoizpen eta kontsumo arduratsu izatea, klimaren ganako akzioa. Kimidego mitartez nahi dugu gure kultura osatzea, praktikarik onenak lortzeko asmoz. Badakigu nolako erronkei egiten dugu aurre ingurumen alorrean eta horregatik nahi dugu jarrera arduratsua bultzatzea gure jardueraren esparru guztietan eta gure inpaktuak gutxitzeko. Horretik jarraitzen dugu ingurumen alorreko zuzentze plan bat burutzen 2018 urtean, klimaldaketaren kontrako borrokan eta nahi dugu gure taldearen karbono aztarna gutxitu, gure ingurumen kudeaketa hobetu, eta parte hartu 2030 agenda delakoan gure komunitate guztietan. Horregatik 3. urtez jarraian egiten dugu batzar hau erronka garbia zigiloaren bitartez. Zigilo honen bidez, Eusko Jaurlaritzak bermatzen du neurriak hartu ditugula ingurumenaren kontrako inpaktu negatiboak gutxitzeko. Horrek erakusten du nolako konpromiso dugu egun atal honetan. Aipatzeko da honetan Iberdrolarekin egin dugun akordio bat, hain zuzen ere, berriztagarrietan oinarritutako elektrizitatea erosteko. Akordio hau izan da lehendabizikoa Espainian. Bezeroaren esperientzia, prozesuen digitalizazioari esker, gure taldeak hurbiltasuna erakusten die bere bezeroei, hau da, gure bereizgarria den balio korporatibo bat. Harekin bereziakin ditugu, CRM berri bat implementatzen, hau da, bezeroekiko kudeaketa sistema berri bat, aldibiko komunikazio hobea lortzeko, bezeroaren beharrak, nahiak eta asmoak ezagutu alizateko. Horregatik, atari personalizatu bat osatu dugu, bakoitza bere kontsumoak, fakturak eta eskintza berrien berri izateko, eta komunikazio bide eraginkorrauak lortzeko
erabiltzaileekin zuzenean. Gure bezeroen fideltasuna da gure aktiborik garrantzitsuenak bat. Hain zuzen abantaila iraunkor bat sortzen duelako epe luzean. Hori funtsezkoa da fidelizaziorako horregatik jarraitzen dugu lanean, zerbitzu baino gehiago esperientzia bat eskaintzen, markarekin lotzeko eta gure balio korporatiboekin lotzeko. Customer Experience programak, hain zuzen oinarrituta dago, konsumitzailearekiko daukagun harremanaren 10 momentu gakoetan. Bezerrek emate dizkioten iritzi guztiak, jasotzen dira ekintza plan batean, gero eta zerbitzu hobeagoa eskaintzeko eta merkatuaren joerak ezagutzeko. Joan den urtean, lantalde honetan, 107 pertsona izan ditugu lanean, denek neurtzen dute satisfazio maila momentu gako bakoitzean, eta bukentza proposamenak egiten dituzte. Bestalde, retail transformazio programa bat egin dugu, lan sistematikak hobetuz eta esperientzia hobeak lortuz. Labur esan da. Lorpen guztiak gure lanarekin konpromituta dagoen lantalde baten emaitza dira. Testuinguru honetan lortzen dugu gure bezeroen fideltasuna. Gurean konfiatzen duzuen guztiok, parte hartzen duzue gure taldearen arrakasten zuen laguntzari esker iritsi baikara gure merkatuko lidergo izatera. Gure konpromiso da elkarrekin azitzen jarraitzea, beti ere lurralde bakoitzaren beharrak kontuan izanik eta zerbitzu bikaina esmanez. Bukatzeko, Euskaltel taldean gure alegina egin dugu vanguardia teknologikoko telekomunikazio sareak garatzen, eta horrela gure lurraldeak Europako konektibitate eta digitalizazio empresarialean lidergoan daude. Jarraituko dugu aurten ere lanean norabide horretan, ekonomiaren digitalizazioa lortzeko eta gizartearen hazkunde iraunkor eta iraungarria lortzeko. Jarraituko du lanean, persona eta enpresen egunez egunekoa hobetzen, balioa sortuz gure bezeroentzat, gure personentzat, akziodunentzat eta azken batean gizarte osoarentzat ere. Hain zuzen ere, bere garapenaren eta ongizanaren aurrean daukagun konpromisoaren erakusgarri. Bukatu nahi dut gure aitortza emanez, zuen konpromiso esfertzua eta lana eskaini diguzuen pertsona guztiei. Zuei esker jarraitzen dugu egunez egun gure proiektu hau handitzen. Proiektu honek duen etorkizuna benetan erronka handi bat da, baina ilusio handi ematen digu. Eta jarraituko dugu bere sendotasuna eta egonkortasuna handitzen. Eskerrik asko. Y sin más. Eta besterik gabe, bukatutzat ematen dut batzarra. Eskerrik asko mundu guztiari.